Olaizolaren azken sakea izan da. Hiru jok nola ala eraman. Bontez Juan, Aimar. Eta hortxe bukatu da finala. Aurtengo lauterdiko txapeldun Aimar Olaizola. Aimar Olaizola txapeldun! Olaizola bigarrena, merezimendu oso. Eta hortxe bukatu da, iazko txapeldun berbera, iazko emaitza berbera. Ruzburgo txapeldun jaun-andreok, Aimar goxo uzi eta kanpo. Hogeita bi eta hamar. Kanpo onak ikusi ditugu. Jaun-andreok, gaurko saioa ez dugu Aimarri buruz egingo, ez. Gaurko saioa Aimarrekin egingo dugu. Eta hementxe da, sardadila Aimar Olaizola. Bueno, Aimar Olaizola daukagu gurekin, esan dizuegu, saio hau ez dugula Aimarri buruz egingo, Aimarrekin baizik, gaur ere ikusten duzu zer nolako giroa daukagun, armailetan zale asko, Aimarren jarraitzaile asko, bat ere ustegabe gerturatutakoak ere ez gutxi. Ez dakit, ezer badakizun, Aimar? Ze prestatu dugun edo ze gertatu behar duen edo... Egia esateko gutxi. Nere inguruko kenabari jutuzteo ze gordetzen tola, baina egia esateko nahiago de gaina jakin gabe, zorra martxa. Askoz ere hobe. Jakin ezazu behintzat, gaur hemen prestatu dugun hau, jende askoren konplizitateari esker eta jende askoren maitasunari esker osatutako saioa dela, beraz ez duzu kezkatzeko motiborik, lasaitu eta gozatu. Eseri lasai. Beno, Aimar, 22 urtez profesional, bada zerbait? Urte asko, nik uste azkenei ia bizi oso esango nuke, ez? Profesionaletan 23 urte, baina hortek aparte, txiki-txikitatik, 6 bat urtetatik beti pilotan, eta azkenen bizi guzia eta profesionaletan nik uste urte pila bat, eta nire aldetik bintza, 20 urtekin oso guztu. 26 final, 14 txapel, 1.300 partida baino gehiago, baina, hau, amaitu egin da. Nik uste gauza guzi bukaera izate dutela, ez, eta nire kasun, honeke bai. Nik uste, urte bastante badiala, eta garaiare igual badela, ez. Hortik aparte igual zaiana fetxa bai hartzea, eta asmatzea fetxa horrekin. Jendek emantako erantzunekin gehien bat izango nuke oso gustora. Ne horrek genuen espero, jendek igual hor zauden eta igual etza konturatzen zen, jende don zure ingurun, partiuk ikusten, seitzaiek, eta ne horre pixkat harrituta galditu nahi. Beno, hau guztiaren erdigunea, epizentroa Goizueta da. Bertaragoaz. Goizuetan gaude. Aimar txikitan hemen ibiliko zan kale hauetan. Baina zertan? Badibidez, hemen egongo zan Goikoiturrin, zezan dute Goikoiturriko ura oso ona dala. Galdetu eta ber Bekoiturrin onda, esan diate ez da hola. Orduan, Goikoiturri baino Goizuetako iturri, bakarra, beran bai ardoa eta hola esan due. Hemen eangozun Aimarrek ura, ze hemengo ura oso zano omen da. Eta etortze zan hola zestapuntako zazkiakin ura eatea erresago.
haurraiek arrantzatzen nola. Eskuarrantzan, eskuarrantzan, itzan oso fina, eta azkenen pentsatu zuen igual, ekarri eskopeta. Eskopetakin zaiatzea. Eskopetake, oido, retrozesoa eta zorbalako ez da oso ona. Eta azkenen, Aimar eskupelotan hasi zan. Goizuetako plazan gaude. Hemen gauza pila bat daude. Adibidez, hemen dago Goizuetako eliza, Aimarre komunioa hor hartu zon. Ta konfirmazioa ez dakit seguru hartu zon konfirmazioik. Hor dago, Umoreona elkartea, eta hor konfirmatzei zuet, hor askotan eoteala, horko bazkide dalako. Eta konfirmatzei zuet baita ere, hor txen Simon Orategian haragigorri eharra eozten dola. Ezke pelotarik haragigorri asko jamarraukea, indarra eukitzeko. Eta gero hemen, festatan, jartzen duen berbena, tablaua. Eta Aimar gaztea zanen, etorte zan, dantzan da ibiltzea, baino, dantzan nola, fina, igualetzan motila. Neskatan da, behan nahiago zuen be launekin ibili. Aimarri gustatzen zitzaiona zan, honia etortzea eta pelotan ibiltzea. Berbenak eta hola, ez zitsu nahi beste gozatzen. Hemen hasi zan dana. Hemen ikasi zon Aimarrek, hola ikezon puntillatan zokea. Hola. Ta irabazi, beti irabazi. Gorane izan da Goizuetan, gerora beste pare bat osteratxo ere egingo ditugu. Berarengana, hortxe haziazu, Aimar, hori esek dira zure umetako bazterrak? Nik uste azkenen Goizuta bene herri txikia, eta, baude, txoko gehi hori otxen ginean asko, baina, oitako asko guintzat, txiki datik gan, hangaina herri txikia nola den, denak nahiko libre biltzea denak txiki datik, eta horri biltzen ginean launa kuadriago eta txoko. Zuretzat, garrantzitsuak diren bi pertsona ikusiko ditugu. Jarraian, irudi handi horretan. Nor dira? Fermin eta Josetxo. Fermin eta Josetxo eta Fermin. Eta nola aurkez genitzake bi hitzetan? Ez da, nik uste argazki hori nik esango nuke ez da Ibizako izango da igual gainera. Baina, azkeneko urteetan nituan launiko guenatako, eta azkeneko urteoitan oso partidu gutxi galdu ituztenak. Zu zeu txofer jarri eta bereiek laguntzaile direla. Hori du diga. Normalen beti gaina, normalen mareatut egiten ditzen, eta beti normalen txoferne horre. Ongi dion moduan, Aimarrek ongi aitortu duen moduan, makinatxo bat kilometro egindakoak dira elkarrekin Aimar, Josetxo eta Fermin, baina bidaia honetan ezoiko gidaria izan zuten. Mutilak, lehen bailen hasiko gara. Zenbat kilometroa? 2005 honea, ez baldin mazan urgentzi matego moda bedamat, partidu ja denetara. Eta zerratik txofer bera? Areatu itezelako. Areatu egiten da. Areatu, ez du balen jo. Gero, Aimar beresi xamarra izan duenik, dola toke batzutan ikusi eta Ferminek bezuetakan bezala hemen jarrita, niki bat dola beti imatezun dio aldatzeko eta zehan da. Nik esaten ja, Aibar hemen niki deaka jaztuta, ez ikutxu hoi. Hoi gero jazte gotit eta alako zea bat jo. Maniatikoa. Piskat. Hortan badu, piskat berezitasun piskat hori badu, baina, eso da, beze aska. Bere mania bat jo bai. Montxile bat egin izun hor, alde guztetatik zulartu da, eta esan nion azkeno, neonik iguit errelo montxiletan. Baina bola itxen amar, saldu gaitzen, unek ematen diola esfortzea. Eta hau egitea da, sekulan ez dugu komentatzen bidean pelota zundurik. Sekulan ez. Zer musika entzuten ibiltzen da, kotxian? Beti izan dudu, Aimarre beti Benito Lotxonde beti izan dudu, oso forofu izan dudu Benito. Normalki hartzazun goizian goizik, eta geho baldor bare bai. Hoi kantu goik oso izan dut jo kuitunak, Aimarrek, kotxien hartzen.
Gero burruze, guztak zaino burruze bai, eta... Bale, bai, txikitita. Oiek. Hori bereanik. Txikititare bai, berean. Hori bereanik, txikitita. Aimarren bizitzan denetik egin duzue. Kanguro bizitzara bai pizkat, Denetan, hola ere egin jazan da, azte guztia bere umekine espertua eta adea junta gurekin amistadea, eta ume gutxi eta guarderin bezala gurekin libre, eta gero umeke gurekin gustora. Testigu, bai. Observatu en un testigu bezala, eta nola izan gendun. Lehen bizi bi eguneko jumotein, eta gero azte beteko eta egin esan nionik, azte beteko jumar, como una boda gitana. Fuera. Azte beteko, zuen azte beteko nire bai. Venga. Eta pasaren azte beteta egin esan, oso ondo pasaren. Laura handi bat, eta erosin, bora bera edukio erosin, nik adibidez agentzia mon, Aimarren niri egunero deitzen zen, hori egiten dira detailorik, gelditu. Eta dia hola mila. Eta jentek ala zola itxeiten du, baina Laura handia, muy amigo de sus amigos. Nehar pixka egin dezue, egingo ezue, ez badezue egin jada. Ez deuin, baina zein mademotan asko faltadez. Eta ingo deula, pues, ez zango. Ni hortan naiz, Madalena bezala. Eta bideak igual txukea, Josetxo ere bai. Zer bai, Josetxo? Haure bai, haure Madalena bezala nahi izan hortan ga, Pepe Jotili. Ara. Baldorba eta goizian goizik eta txikitita. Dena, tate pixka. Nik uste musika kotxe meintzat dena datik gaitzeula, baina berak esan bezala, igual kantan batzuk gehien nahi hartzen txuna bintzat, igual hoiak igual. Bueno, pentsatuko zen, gaur hemen izango zirela. Elena, hortxe dira Madalenak. Hementxen ditut ondoan Josetxo eta Fermin, bi Madalenak. Josetxo, Madalena urtzen hasitalda goia da edo pixkat? Ez, obandikan nik uste iraundu iberdo, lan bat arte pixkat iraundu iberdo, lan bat arte, baina lan batean nik uste lertuko la. Fermin, bukatu dira, zuen joan etorriak frontoietara Aimarrekin behintzat? Bai, bukatu dira. Juan txeingo den, pues ez dakit. Demo izango da testigo. Berbenir, esaten betela. Zer esan nahi diozue Aimarri, Josetxo? Bueno, pues hemen gaur izan dezala zoriontzu, be Andria, seme alabakin, familiakin, lagunakin, ofizio berri izango du, eta, bueno, horre zuert izan dezatela, eta aurrea. Ez da, beste eskatzen dago osasuna. Hemen gaurre. Fermin. Gure etxeko gueko txiki bat dimau landi berri nobe. Josetxo eta Fermin, behon daizuela, eskerrik asko. Bero, tira. Aimarrentzat oso garrantzitsuak dira, lagunak oso garrantzitsuak dira, ezagutu berri dituzuen bi lagun hauek, baina Aimarren bizitzan guztiz funtsezkoa den pertsona bati egin behar diogu diosala. Datorrela, Asier Olaizola. Jarri lasai. Asier, ongi etorri. Mila esker. Ongi altzarete. Ongi. Bai, urduri edo? Ez, behi esateko lasai. Enaiz zale haulako hau izateko, baina oso lasai. Labriteko plazan, leku hoberik. Hoi da. Zuk beti esan izan duzu, ni pilotari neu egin naiz, pilotari egin beharra izan dut,
Aimar alaxe jaio zen. Bai, hala da, hori argi eta garbi dago, hori beti izan du da, izarra hundi beti jaio egiten die, eta gainekok ondon ibiltzen gana, Aimarra duki, lana, beraien ondon jokatzeko, eta Aimarren kasun ala izan du, pilotari jaio. Alere, etxean alako bat izateak lagunduko zuen, Aimar? Eitu dira, nik uste gaina hasier 4 urte zarroa, eta txiki-txikitari ikustean naia pilotara itzen zela. Gaina ni beti bere, esate duten ez gaina beti bere atzetik ante biltzen nintzela, eta nik uste gero hortik aurrera, ja urte batzutatik aurrera ere, hasier izatea 4 urte zarrago nola zen bera ja beti ni baina aurreo, debutature bera lehen ointzun, nik uste horrek entrenamentu uterenik askotan berekin horrek asko launtzun. Argazki batzuk ikusi behar ditugu, begira. Hemen agertuko zarete, hau Elgetakoa da. 2 kopa hundi, telebista eta eskopeta. Zuentzat hori baino opari oberik. Egia da, nik uste aukera emanezko elegituko nuken opari, eta horre Elgetan... Nik uste aukeratu, jentzela gaina hor... Txapeldunari jartzen ziten hori eskopeta bat. Eta, ni suertez irabazin nun, eta eskopeta eraman nun, ez? Nolako umea zen Aimar? Umetan? Umetan, Aimarrek esan duen bezala, txikitan beti gure atzetik ibiltzen zen, nitan ere kuadriakokin, gero zaletasun berdinak izan ditu ez, gu Aimarrek esan duen bezala, goizute bezalako herri txiki baten, ume gazkenen udaran ibiltzen zen errekan, arrantzan, mendin, bera zaletasun hori egitzen, eta beti ibiltzen zen gure atzetikan. Muitua, bihurria, oso deportista, bai pilotan, bai futbolen. Azkenen, goizute bezalako herri txiki baten, ume guztik egiten dutena, ez gaur eune, bai, ez, pilotan, beti frontoien erabat. Olaitzola APZ-etxeatarrek goizuetaz kanpo ere badituzte adarrak, errate baterako lesakan. Gure arrotasuna beti horre ondo da, ez? Aimar pilotan ikusita eta txapelak irauzten zitula, eta gero haunditu ala, gero eta haundiago gintzen, eta gu arrotasun ez ikusi dugu beti Aimarren bidea. Ni 4 urte gaztegoa izan du da, eta nik nire horitzapen guzin edo pilotan aritu da, goizutako frontoian ikusi dut da aritzen, edo baserriko oroitzapen txiki batzuk batut, bihurri bat eta herri fartsu bat, eta ez olakoa. Bino, gero beti asoziatu dugu pilotari izana, ez? Aimar, etxeko Aimar, famili bazkaritar ere etortzen zen, edo pilota partida bino lehen, edo eta gero, edo aitz asoziatua, eta gero aitz aurra zela, sirinen jarraitzen frontoitarare. Ni oroitzapena berea dut, tikitaneko, moskotea eta ez dut lehen potxoko, ez dut izugarrizko, bertzen gainetik antzegoen ez altueraz, Paixo Baski pilotan gura manen zegoen, ez dut oroitzapenik bera nabarmen bertzea bino gehiago zenikan. Nik zerbait destakatzeko erran nuke itxin behartan ez maniatiko den bera, ez? Maniatiko perfekzionista, maniatiko sentido honin. Bera zakurra zaintzeko badare, edo tako kitiko badare. Arrun maniatiko eta perfekzionista dela. Nik ez tegit, 21 urtetan konseitu nun 25 zapela. Nire afizionatu maien 25 zapela. Eta berak beti alukeritan errantzan dit, 9 urtetan atezela periodikun 25 zapela. Eta beti horrekin zirik etzen zita. Beste hiru batxon eta bera igual gaztea bagarri eta musenan tokatu izan duzen ikuste, festatan edo festa horatik, ondotikan edo eta hiru batxonekin bera igual musenan, eta beti kartetan haitzeko gogo hori segurazki beti izan duzen du. Hori ikusteko nunez, boliki heldu zela bere ordua. Eta etorri jaten ikuste dut, gainera ongi dagoela ustera babi, eta hori uste dut, berari ematen diola beste plus bat horrek, nolako izan du den, ez dela izan du biharren maileko izateko sekulan, beti lehenbiziko maileko izan nahi izan dudula, eta lehenbiziko mailan dagoela, utzi behar dula pilota ez, eta horrek uste dut ematen diola horrek ematen dula beste puntu bat bere alde baita ere, zertikan, ez da diru irabazteagatik hor beste 2 urten segitzen altzuna, ez du hor segitu nahi izan du, eta nik uste dut kierri ongi indula hori, ongi dagoela ustea.
bertako derrigorra da, behar da berezko zena, ondorenean kontrolatzea, gorputz hortan dagoena. Txikitatikan pilotauen, joztailui gustokoena, eskuina ezkerra hankak burua, naiz eta badezun dena. Humiltasunak egin zaituzu, haundietan haundiena. Humiltasunak egin zaituzu, haundietan haundiena. Manolo Arozena, honek ere amagin zapela baitu irazik, Nafarroko txapelketan mintzat. Eskerrik asko, Manolo. Bueno, zuek lesakako familia ez ezik, beste adarrak ere, Pasaidon ibanekoa, Ainorgakoa, beti horri izan dituzue arnasa ematen. Nik uste azkenen, beti esateu sarrantaran familia bezala, eta pila bagea gainera, osabak, lehenguzuk, eta azkenen, gainera familin bertsolari oso onak, kantatzen ere oso onak, arraunen gu pilotan, denatatik badukiu baina, eta azkenen, bai batzuk edo beste zeo zezuten, normalen bintza, jon izan du. Artista familia, Xier? Denatatik bada, bai marrek esan du bezala. Bueno, beste bi pertsona ikusiko ditugu irudi ondian. Begira, norekin zaudete hor? Josu eta Agurtzane. Josu eta Agurtzane. Hauek nor dira? Oiek oso launak. Nik uste, larraizko launak beti esate du, eta berakin, ez da giztemat urte, baina aspaldien bintzat, nik uste relazio gehien egola hartu ginula sardotein hasi ginanen, baina ja urte pila bat, nik esan nuke, amagos bat urte, eta niretzate, oso launak, oso tratu hona duki, gu beran etxea, berak gure etxe askotan, oso pilota zale, gaina, Josun kasu, pilota zale, eta Aimar zale, esango nuke, hasi erregire beti zeitu izan du dio, oso launak. Josu eta Agurtzane, lagun min-minak, kasik familiako izatera iritsi direnak? Bere txakurre kruzatzea junginen uste. Honen txakurre Josuna eta Aimarren txakurre kruzatzea. Oire bai, txakurren. Da onginen bi txakurrekan horren genitula. Bai, ustet orduan izan zela. Bai, eta gero handiken, za hundien ginen, zitun gero txakurkumek eta txakurren pentsue, eta mundu idena, hoi horretako mundu idena. Netzat bike oso berdine die. Ondo ezkontzen die. Nik askotan esateiot, harrek deitzeu, omezoat bihaltzeu, eta ara, zure maitalea da. Nik seme alabak kintakok. Eta orduan, olaiakin errelazioa hasi, eta izaten da, ez? Aimarrekin bakarrik ez esate, detrás de un gran hombre hay una gran mujer, pues usted kasu hontane, nike asko oso ondo ematen naiz. Eizen artista, pelota bezalaxe. Bai, ezakurrei tankera ematen, oila horrek badaun, ez daun, nundiatako dan, bat dan, pareja dan, eske asmatzeizu baita, dana. Da sukaldeen, maie jarri, sukaldatu, sukaldea garbitu. Ematet tarteka bere etxea, ikasteun, ikusteko. Hau izan da, hemen ingurun, zein da, olaizola. Ustet beha bizenarea aztu zaiola jendei, Larraizkoa Aimarren laune olaizola eta momentu txarretan, barra neonin behar du, jendea etorri, eta atzo zehintzian. Atzo Aimarra izte pasaizitzaian. Eta hiru joan gara hortan izan zen. Gerra izatetan. Ez urtearrak ziren, Baina, gehienetan irabazten da guztua.
Ondo. Naiz oporreta jun, areko beti goizero korrika, eske, horre, kalordun beti piztina, playa, beti udetan eskuk eta hola, eta esaten zuen, asko beratu jentzila udetan, eta pelotan taktoa, ona izatezala, eozi momentu aprobetxatzen zuen, gero dutxatzea, gero afala aurretiko etortzen ginenen gelan, aldameneko, nahitzen zen, tank, hau baina da, taktoa da pelotan, eta nabarmen, telefonotik otxeintzin, eta aurki, urtetan aurrea, gazteok beti istu hartzen zie, eta nila garai edek utzi behar dit, eta... Nahi egia esan, ez nuen uste, baina... Bai, pena, amateit, bai. Ni olakoa naizelako, igual, ok ez. Ok, pareta bezala die. De nahi ristit, jaia. Ni demostratu itenak imintzat, arroputzetik naga eta prepotentetik ezerrez, da... laun hona bintza bai. Generoso y de todo. Josu eta Agurtzane, bueno, Josuk horma bat jartzen duela dio Agurtzanek, baina gauza ederraskoak esan ditu hark ere, eta Agurtzane berriz begiak gustitzen zaizkio zuta zizketan hasita. Ez da, nik uste lehen esan duna azken errelazioa handia daukiu, eta urte askotan gainera, eta gero urte pasatu ala gaina gero eta gehiora joan dena, ez eta oso ongi moldatzen gabe. Gaur hemen dira, Aimar, zerbait esan nahi aldiezu Josuri eta Agurtzaneri? Arratsalden berekin ondo naiz, eta nik uste berak ez ditu esan, ez da egiten hemen dian, ez? Baina, bueno. Gezorretan aritu dira hiek ere. Ez que horretik fermitako zetxo ere ez nagin hemen ziala, nahia ere ez, hasi que... Zuek harreman trinkoa daukazu elkarrekin, baina ondorengoek ere, urrengo belaunaldiak ere, zuen seme alabek ere oso harreman estua eta ona daukate hemen ikusten den moduan. Zein dira hauek? Irai, Joan, Amestamar, nik uste azkenen edade berdintxu gainera, eta oso ongi moldatzen diala, ez eta oire importante dela. Asko egoten aldira elkarrekin? Hombre, beraiek ondarra bizi eta gule hitzen, eta aldun guzitan, ez? Relazio oso ona dakate, ez? Beti elkar ikusi nahien, eta saiatzen gara, alduten gehin elkarrekin egiten, ez? Hori ere polite izango da, ala? Dudik, nik uste da, berak gure etxea etortzen dian, ementzen nibentza poza hartze dut, eta buke batzutan lehitzara egoten dianen, berak ume jona izate dute, baina ume beran arten nahi izate dute gaine askotan, igual bat denbo puska baten ez bai elkarri ikusi, igual berak esate dute, jona dutela. Bueno, zuen aurren irudiak uztartu ditugu, Agurtzanek pianoaz egin nahi izan dizun oparitxo batekin, eta gainera kantukide bat ere badu. Alaitz Ormazabal, entzun eta goza, Aimar.
gustatu zaizu, eh? Asierren begiak ez dakit, ez ote zeuden bete xamar. Ba, desente. Bai, gauzoik azkenen ikustea gure umekola, niri bintzaba emozionatu hile. Bueno, bideoren batean ikusi zaituztegu finalen baten ondoren elkarri besarkadak ematen eta, ba, alduzu egiturarik horretarako? Gutxi. Gaur mereziko du. Asier Olaitzola, eskerrik asko gurekin izatea, eta emaiozu besarkada bat. Ile esker. Aimar netako txikitatik referente eukidian pelotari bat da netako jainkoa. Existitudan pelotari zobena. Behai eskerrak, bai goizueta, herri pozik egongo da, eta inguruko herri guztitan, jende pilo bat seguro pozik daula. Ba, ez dakit adibidez, futbolen Messiren bezala, ba, niretzat Euskal Herriko frontoiatan Aimar izan du da. Niretzat baino gehiago nik uste herrintzat izan du dela importantea, herrin izena Euskal Herrin mailan zabaldu dulako, eta herriko jende asko multzu dulako Euskal Herriko frontoi diferentetara. Beti gehizik inote ginen da, esan gendu, bueno, buelta dimarrio eta bertiro batzukin da, disfrutatzea jun barrio. Jun ginen, urte baten jun ginen Argentina eta beste urte baten jun ginen Uruguaia. Gero Uruguain gareko eta bezala, han berriz erabat egoldi txarra intzi. Eta barrun egon ginen asko, ia aste guzti. Eta, bueno, baina Aimarrek ez zonen miste sofritu. Orduan, olaiak egin hasi berri ezan, eta gauta egon telefono zehotezan. Eta, bueno, ikusten ez esan egon, ia eroia ez, beti bakizu de duro, baina eroia ez. Eta bida ezo, handi urte batzu pasadi eta ze familieraken, ze lagun mezoragarri azken. Eondan, daon eta eongoan pelotaiko bena, nik esatik bezala. Hoi, Aimar ardua bezala, gehoz urte gehiago, gehoz hobeto. Eta nel lema. Aimar, ezkergantxo, tanto en el ancho. Ondorengo gonbidatu hau ere, oso aspaldiko bidelaguna du, Olaizola bigarrenak. Datorrela, Carlos Arguiñano. Ondo, Ondo. Gabon, Carlos, ongi etorri, eseri lasai. Vale, venga, ba. Beno, Carlos, zuege urte asko daramatzazue pilota munduan, bai. Asegartze sortu zenutenetik makina bat pilotari on pasatu dira, zuen enpresatik, baina zenbakiek eta txapelek eta gezurrik ez diote. Handiena, Aimar. Hori garbi dago. Beste pelotari onak izan dira segartzen. Ruben eta Arretxe, eta Pablito, baina, bueno, garbi dago. Azkeneko 15 urte hauetan, Aimarrek eman duen espektakuloak antxetan, Aimarren txapelak, Aimarren gizon plaza hori izatea. Bai kantxa barruan da kantxatik kanpoa, askotan esan izan dut. Esango nien gauza bat, kristonpoza ematen dula, olako pelotari bat, ire enpresan eukitzea. Horrek emateik, kriston seguridadea. Horrek emateik, garbitasuna. Lehenago, beti entzutegoan, oain dela 30 urte guk pelotan hasi ginean, beti, tongo dala, tautal, eta gu azaldu ezkiotik pelotan, ez deu sekula entzun, olako hitzik. Eta hori, eai esker. Zeratik, hauek eman die, arpegie, eta eman die dena kantxan. Eta honekin dunadek, lana, entrenatu, arpegina eman, eta urte askotan, bentaja ematen gainea. Debuta egiteko aukera aspek eman zizun, baina gero laster pasatu zinen asegartzera, eta beti izan duzu oso kimika ona, ez da? Ba, nik uste da, bueno, 2000 urte ezkeuztikan, ba, bueno, beragin ondu naiz ne asegartzen, azkenek urteetan baikon,
Baina hasieratik, nik uste da, berak niri konfiantza ikaragarria eman ziten, beti esan izan du gaine, oso gustora sentitu nitzala, neregin beti gaine oso ongi portatu dira berak bai, nik nire ustez bintzen, nik barrenen izan duan guztia eman dit enpresari, berak bai niri, nik uste hori importantea dela, eta beti esan dut oso eskertuta. Carlos, ez zara eskutsik etorri? Ez. Saski bat, ekarri duzu? Bai, ekarri diat gauza bat. Oantxe bango jat. Ez que guain denbora gehiago izangoek, bai sukaldean ibiltzeko, hemen kutsilo batzuk, gero azken 3 liburuak ekarri ezkiat, baina jende erakutsi nahi zioa. Oiga, Andrea antzatu. Ez, Andrea, ez, ik. Ik ibili barkoek, behitu. Hemen, ara. Hemen, ara. Honekin, erraminta hauekin, guain, denbora gehiago ikiko sukaldean ibiltzeko, etxeko Andrei laguntzeko, eta nik pentsatzeat, gero, 3 liburu hauek ere bai, zeo zertako, ikasteko. Bai, milaka errezeta. Eta hau, azkena, hau aste honetan ateakoek. Datzireun da 50 errezeta. Eta, hauek ere bai. Perfecto. Denbora asko nola eukiko eken, aspertu ez bestela. Eskertuta. Eta, sartu zagor. Eta dena iretzagor. Carlos, zuek pasadizoak ere izango dituzu, bat baino gehiago. Beak irabazitako txapelak, behantzako izugarri izango dituan, baina nik ere kriston saltuak joizkiat kantxan. Akaso, batzutan erdi lesionotaret irten nau kantxatik, baina 10. Filan egon da. Salta egin da aurreko bankoakin belaunean jota, eta hola egin baina 1000 aldiz salto india berarekin, zatik txapel asko irabazizkik, final asko jokatuzkik, eta izugarrizko partiduak. Eta Aimarren gantzua, badek, karameloa bezala. Osea, bitatik ez baiz pasatzen, hau antzok beti, txokuan, eta txak, eta etxekan nola zea hori daukan, eta gero, ni beti gelditu nago honen gestuakin. Hori gestu hori ondo ikasi diat. Dena ona nire aldetik. Bueno, bada hor estimua eta estimuaz gain baita miresmena ere biztan denez. Bueno, Aimarrek lehendabiziko urratsak herriko pilota eskolan egin zituen. Baina ondoren garrantzitsua izan zen, berak esango diku geroxeago, baina nik uste garrantzitsua izan zela, Paz de Ziganda ikastolako pilota klubean beste norbaitekin topo egin izana. Aimarrek hemen izango zituen 16 urte, eta ondoan daude ere beste batzuk profesionaletan izan du zirenak, Abel, aurrarpegiarekin, Larraia, Gontzela profesionaletan ere, Asier, Anaia, jokatu zuela hemen ikastolan gehiago, Zabalo Salaberria, Goñi, Fernando Goñi, profesionaletan haitutakoa, eta Arturo Arbizu ere. Kirol guztietan eta pilotan ere noski, askotan ikusten dugu bai, hau ona aterako da, ez dakizer eta bakizer, eta, bueno, Abel eta Aimarrena izan da ikarragaria. Antxon Ibarra, Aimarrek izan duen beste biderakusleetako bat, eta Armailetan berriz badugu lagun bat, lagun eta gaur egun lankide ere baduguna, Aimarrekin bikotekide izana, umetan lehendabiziko urteetan eta gerora berriz Aimarren aurkaririk gogorrenetako bat izan dena. Aurrera, Elena. Eta argazki horietako batean agertzen zena. Abel Barriola, nola dituzu gogoan Paz de Zigandako garaiaiek? Bueno, pilotari asko ginen, ez? Goizutarrak ere bai, Jose Antonio Apezetxe, hemen ikusi do, non bai, Salaberria ere bai, Fernando Goñi, Arturo Arbizu, eta, bueno, garai oso politika Xierro Laizola bera noski, eta garai politek, ez? Kuadrilla politia elkartu ginen, eta egi esan batzuk besten gandik asko ikasi ginen, bai. Eta orduan antzematen, azitzaion ordurako ze mailara iritsiko zen Aimar? Bueno, nik uste Aimarrek iritsi bada iritsi den tokire beste gauzen arten izan du da, txiki-txikitzatik bazuen doai bat, ez, eta beti izan du da oso irabaztailea.
ez irabaztailea ongi dagoenean bakarrik, ez pilotaria ez da sekulan beti berdin egoten. Batzuetan bere arazoak ditu, baina berak eskutako arazoa, giharretako arazoan bat edo zerbait baldin bazun ere, beti zeuken honen ateratzen zuen, eta ia beti oitabire iristen zen. Ta nik uste hori ezagutzen dudanetik, eta Benjamin mailatik da, sen hori badauka, eta beste gauzen arten horregatik iritsi den tokiraino. Eta Abel, zer esan nahi diozu Aimarri gaur? Bueno, Aimarri desio osasuna, ez, berari eta bere inguruko, ez? Hortik aurrea ezauten dut pilotari bat, eta pilotari bat kantxan den bezala izaten dela kanpoan, beste doaietako bat hoixe da, ze argia den, ze inteligentea den, eta kantxatik kanporare beti mutil argia izan du da, beraz. Hortik aurre da, ezin diot deus esan, ez? Bera badaki oso ongi egin behar duen bizitzan osasuna besterik, ez? Eskerrik asko, Abel. Eskerrik asko, Abel. Carlos Arguiñano ez da eskutsik etorri, eta bakarrik ere ez, Carlos? Ez, Arguiñano bosgarrenak etorri naiz. Bai? Joseba Arguiñano, da torrela! Apa, jauna! Oide, gatita, zebo, dono. Mentxetan egin. Haupa, Joseba, gabon, eserian lasai. Oso ondo. Arguiñano bosgarrena. Hemen txenau, bai. Zuek asko baitzarete? Bai. Mordua. Hasi guan naulan nian da. Behin batian dantza eskatu nian da, baina horita sozi gaituk. Bai. Dantza eman korra. Dantza bata gateria. Bueno, zuek 6 senide zarete, noski, Joseba? Bai. Bos mutiletan eska bakarra. Hoi da. Horretan ere denok bat egiten alduzue, denok altzarete Aimarzaleak? Bai noski, Aimar ikur bat izan de gure etxian, eta beti Aimar iruko entzute guanean, gu Aimar esate genian, eta geho, ana izarrenare beti oso pelota saliak geneko, eta beak beti guri pelotaneak uste zigunean, da, Aimarrei saldiok ikusten nola ito, saldiok ikusten, eta hemen zio, bai, eta pena, laga berdula, baino lagadunakin, oso guztua, dano goxatu jau. Utzi duen arrastuarekin, gozatu ederrak eman zizkigok. Joseba, iere zaizpa eskutsik etorri? Ez, nik gaina gozo gilia izan da, eta Aimarrek gozatu arazi dugunakin, ekarri dio hemen etxeko gozogintza, eta Arguiñano tarra lana ekarri jau. Irina ekarri jat, irina, ama horea, gatza eta ura eukiko eketxian, da esku hori bihuntzen juteko, inberkoitu gogi pixka, pizza batzu, liburua eta hortxe utzi zan, eta horrek aietzako. Herri asko. Ez deke zerrazko. Aste hauetan zenbat aldiz galdetu ote diote Aimarri eta hemendik aurrera zer egin behar duzu eta etzekiten hauek Arguiñano otarrak zenbat lan eman behar zioten. Datorren udaran igual gurekin lan diotzen. Pero zer ote dabil goizuetan Gorane. Motx! Goizuetako nire lagunen gana noa galdetzea aber Aimar nolakoa dan. Goizuetako kolumpioa zatian txikiak. Toma! Oin hemen haula galdera batzuk inoltizet, bale? Bale. Adibidez, Aimar superheroi bat izango balitz, zein izango litzateke? Bera, Super Aimar. Ez que Super Aimar da Superman da oie baino importantegoa. Eta Black Pantherrek badaki esku pelotan jokatzen? Segura eski, zeden guztia hola ibiltzen da. Bolea. Baina segura Aimarrek baino okerra goiteula. Ez que Super Aimar da superheroi honena. Super Aimar! Gantzok! Aimarra da goizuetako pertsonari famosona. Bai. Orduan goizuetako alkatea izan beharko luke. Eskatuko diogu.
Vale. Aimar, izango izuetako alkate. Gudanok bozkatuko zaitugu, baietz? Bai! A ber, ezken nire lagunek asko dakite, baina ezkenik galdera pila bat ditut oraindik. Eta herri batean zein da gehien dakina? Herriko aguazila, hemen txe. Nola ditze izute? Pollo ditzen diote. Nik pollo deituko izut? Vale. Nik megala ditzen diote da zuke. Nik pollo. Pollo, nik dauzkete hemen galdera batzuk Aimarri egiteko. Zer nahiago du, egan egin, ala ikusezina bihurtu. Momentu batzutan ikustezin izatea. Jende asko ezagutzen da bera, eta igual edozein lekura joan da hasieran jendek behitzen doa. Adibidez, igual parrandatan da hola ateatako. Eta gero... Goizaldeko ordu txiki. Selfie, hola. Beldurrezko pelikulak edo amodiozkoak, zein ditu nahiago. Hori izango da, segun zeinekin ikusten joan. Pentsatzen du bere emaztekin ikusten bali bat jo amodiozko. Amodiozko. Aimarreko eko ze aldetan lo egiten du, eskuinean edo ezkerrean? Da, nire gizea ora izango da alde baten hasita, gero, nahi asko muituko da eta nahi biliko da. Kroketa egiten. Ba, eskerrik asko Fernando Goya, pollo. Nahizun da, eta. Gauza bat, moain, esango izkiazu beste sekretito guztiak telebistan kontatu ezin daitezkeenak. Noski baiet. Oain nere galdera. Aimar, ezaltzea gazte xamarra erretiratzeko. Ezken eraitak esanik berak 75 urte arte lan egin behar dula. Zuze, alperkerin? Ba, begira, Carlosek zenbat urte dituen eta oraindik horrari da. Carlos, eta erretiratzeko asmori gabe edo? Urte renovatu, indiaz berriro kontratua. Bueno, beste urte bete behintzat bai, eta gero ikusiko jau. Aimar, hemendik aurrera nola imaginatzen du? Hemendik aurrera utziko aldio hau egiteari? Carlos, hau egiteari. Hau egiteari utzi barko ziok, bestela... Edo oporretara joaten denean, Aimar, hemendik aurrera oporretara joaten zarenean pilota eramateari utzi beharko diozu? Ez, hoi garbi daukit. Nik uste hemendik aurrea, ja pilotan eta ez dut uste, bueno, igual batzutan seme eginte jo libiliko nez, jo bagintare bai, baina bestela ointzat, eta bakaziota jote intzenen pilotik gabe jongo nintzen dudik gabe. Eskuak bere ala biguntzen dira, eh? Bai, baina, bueno, alde hortatik ez da inongo problema. Hemendik aurre ez dut arazte izango. Ogi egiten da, guain. Joseba eta Carlos eta Joseba. Eskerrik asko hemen izateatik, urren arte. Eskerrik asko. Hore bat. Bueno, Leona. Bueno, ¿dónde está? Bizitzan, sorteko izateak talentuak baino gehiago balio du esan zuenak, bizitzaz asko zekien. Baina beldur gara onartzeko, bizitzaren zati handi bat, sortearen menpekoa dela. Gure kontroletik kanpo dauden gauzak zenbat diren konturatzeak, beldurra ematen du. Pilotak, milimetro bategatik, txapaio dezake eta tantoa galdu. Edo sorte pixka bat izan eskero, gainean joko du, eta sorteak garaipena ekarriko du. Hain onna izatea edo zertan ere oso zaila izaten da. Aimarrek gauza asko izan ditu, baina horretan hain onna izaten lagundu diote besteak beste, aurkariek ere, aurkarien mailak ere ondu du Aimar. Gurekin dugu izan duen gogorrena. Juan Martínez de Irujo. ¿Qué tal lo llevas, Paco? Gabon, Juan, ongi etorri. Ja, kontentu nagoni, Aimar eta Irujo labriten?
Lehen askotan ikusita. Zer moduz, Juan? Pues bien, la verdad que muy contento de estar aquí y pasando un poco de envidia, ¿no? Como he dicho estos días. ¿Zer va? Pues 42 años, retirarse en su pueblo, después de 22, 23 años. Egia da hori, sekulako suertea da hori, Aimar. Zeuk aukeratu duzu, zeuk diseinatu duzu zure bukaera herrian. Alde hortaten nik uste suerte handi izan duela. Ez Juanen kasun igual suerte txarra izan duzun, zertik gaixotasun bategatik utzi beharra, handi maila osona eman ez, nik uste ni horrek pena handi hartu nun. Nire kasun, hainbeste urte ondoren, horrek erabaki alizatea, momentu hau da, momentiko goena usteko. Nik uste alde hortatikan, gero garbina haukin maila hona eman nahi utzi nahi nula, eta nik uste hoi denak lortzea ez dela erresa, eta alde hortatik bentsa oso gustora. Gainera, zure azken partida, Juan, final batean eta Olaitzolaren kontra jokatzen ari zinela? Bueno, ojalá hubiera sido eso, pues 7 años más tarde, ¿no? 2 o 5 años más tarde, sí, pero casualidad, ¿no? Una final, me rompí el dedo corazón, luego me salió la cardiopatía. Sí, me retiré en un momento bueno, pero bueno, las cosas salieron así y mejor, ¿no? Que me hubieran detectado y aquí estamos, ¿no? Pues en la fiesta esta que se la hace Aimar. Bueno, ondo bizi zara behintzat. Sí, no me puedo quejar, la verdad que sí. Vivo mucho más tranquilo que antes, no hago todo lo que me gustaría, pero sí. Bueno, bataren eta bestearen zaleak asko haserretzen ziren elkarrekin. Nik uste... Eta zuek? Ez, guk beti esan izan du bie gainera. Guk batzutan frontoia marrenen izaten genitun pike zea batzu, inongo arazio. Guk beti kantxetatik aparte relazio hona izan du. Bakarra sortzen zen, nik uste, jendeen arten zehoze diferente. Nik beti esan izan du biege, bai. Irujo zalea zanak, Aimar etzun ikusirein. Aimar zalea zanak, irujo gen berdintxua. Horre sortzen zuen zehoze diferentea, gero, noski, maia, da kantxamarren ez, horrek sortzen zuen kanpon zehoze diferente, eta bie jokatzen ginunen, morbo handia, saltza handia, eta frontoia bete ikentzian, ez? Bai, Aimarrek eta Irujok oso harreman ona zuten, oso harreman ona daukate, baina Aimarren eta Irujoren partiden aurreko pilota hautaketak eta prentsaurrekoak bizi-biziak izaten ziren. Yo creo que hoy a Kepa le ha podido las quejas que hubo el primer partido, ¿no? de la liguilla. Muchas veces ya estamos un poco aburridos también de escuchar tonterías. Yo creo que aquí lo que está claro es que de parte nuestra no hay ninguna presión. Pelotas son para jugar, otra cosa es que nosotros querramos otro tipo de material, ¿no? ¿Qué ha quitado él? Cada vez que él se haya quejado de las pelotas, si el seleccionador tiene que venir presionado, yo creo que igual ni vendría ni uno, porque si no, mirar todas las selecciones que tenemos las últimas 15 años, ¿no? Me parece que hay que llorar, ¿no?, para que te hagan caso. Yo por lo menos ya el culo tengo pelado y ya el callo, te quiero decir, casi siempre, o los 18 años que llevo aquí, pues casi siempre, según con qué pelotáis pasa lo mismo, así que estoy acostumbrado. Si lloras un poco, pues te hacen caso, ¿no? O le entra el miedo al seleccionador. No, me aburre y me hace gracia también, porque me entra por aquí y me sale por el otro. Ni me acordaba, Bai, urte batzuk pasatu dira eta beste perspektiba batekin ikusten dituzte gauza hauek, baina hor bazegoen tensioa, Joder, Eskerrak, ongi konpontzen zineten? No, pero este es nuestro trabajo, era nuestro trabajo y cada uno defendía lo suyo. Muchas veces tendría yo la razón, otras veces él, pero bueno, ahí cuando hablamos nos parece que nunca nos equivocamos, ¿no? Y la verdad que estaba bien, porque el partido empezabas a jugarlo el jueves y la final era el domingo y lo hacíamos sin querer. Cada uno defendíamos lo nuestro, como hemos dicho antes, pero el viernes ya en la calle la gente ya empezaba, joder, qué pelotas ha sacado Irujo, pues las castañas de Aimar, pues siempre ya empezaba ese morbillo, ¿no? Y al final, pues eso hacía también que la gente se enganchara más a los partidos. Eta ze suerte izan dugun pilotazaleok hauen garaia hainbesteko intentsitatez bizi izanaz, ikaragarrizko suertea. Aimar, zu Juanek
aldarazi egin zintuen? Ba, dudi, nik uste nire hasi nintzanetan nik askotaz joku klasikoa iten nun, botera eta gehiago, eta hor urte batzuk izan duzian, Juan bera beti oso valientea izan du dau, kantxa marrena behintzat. Eta gauza batzuk hasi zen iten, igual nik nehorrek igual burutik pasatzen ezkian, sake aire hartu, sake rematein mano-mano, eta hor izan duzian urte pare bat behintzat, nehorrere pixkat jakin gabe nola berari jokatu. Eta gero, nik uste, nehorrek pixka konturatu nintzen, aldatu barra naukila, berari lana eman nahi baldi manin, o iraozi nahi baldi manun. Zertik, bestela genio, nik lehengo joku klasikorain, eta berak guaingo joku azkarrotarain, eta nik uste jakin izan nula aldaketa hori iten, eta ni nehorre hori hola jokatzen hasi nintzanetik nire ustez bintza pilotari hobea izan du naiz. Zuk esaten duzu gainera, ez zaizula gustatzen zeure burua, garai hartako partidetan, tontoa zinela? Askotan jende esatu, ni oso listoa bezala, eta nire ustez, garai hortan eta hasieran nire doaiak ikusita nire ustez bintzat, igual aire eta igual gutxi osartzen, lehen esan duena Juan adibidez beti beroa balientea, eta nire kasun beti gauza duzitan bezala gehiago kosta ez. Bai, alaxe aldatu dira gauzak, Juan lauterdian sakei airez erantzutera joaten zenean esaten genuen, hau erotu duk, Josean, hau erotu duk, eta orain begira. Casi partida guztietan ikusten dugu. No, sobre todo en el 4,5, cuando había que jugar contra Aimar, pues había que sacarle un poco de sitio, ¿no? Y intentar pues meterle siempre una marcha más que él. Y unas veces salía bien y otras veces salía mal. Bueno, Aimar eta Juan bezalako agirtetea kosta ingo da. Bueno, es que ahora también hay, los últimos años las chapelas que les han repartido varios pelotaris y igual cuesta, ¿no? Que salgan dos que copen pues, las finales como nos pasó hace... Zuek izan ere, zuk 13 txapel eta final bat jokatzen ari zinela, erretiratu zinen. Zuk 14, zuen garaian etzen erresa. Ez da, nik uste, Juanek esan dune igual, gure garaian tokau zen, bazauden ordune pilotari ikaragarrik, eta batzuten gure irauzita, Abel berare bai, beste batzu oinaztare bai. Bakarra askotan urte horietan jokatu genitun txapelketa guzitan, final guzi kontutan eukite, igual euneko 70 igual elkarren kontratokatzen zigun, ez? Eta, gaurko unen alaren nik uste pilotari ikaragarri bat daudela, pilotari gaztek, figura hundik, bakarra igual pixka geixio partitzen dela igual. Hemen gaur labritera etorri diren zaleen artean, badira zenbait pilotari profesional, eta beste batzuek berriz Aimarri mezuak bidali dizkiote. Garantzitsuna netzako izan da, beak irindeten erlazioa, gaur oso erlazio hona dakeu. Netzako bere kalidadea aparte utzita, bere adina hola iristeko pelotan, ikerri zaindu behar da, eta hainbeste urte goi mailan oteko, baina ikusi bestek ez dago bere karrera bugara manola daunez. Espero turron urtetan ebea bere nahiko gertu eotea, pelota mundu neotea, eta lehen dak egun erlazioi mantentzen saitzea, ez? Eta hoxe, zorionak, Aimar. Eta netzako plazerra izan da ez da Aimar bezalako pelotari handi batek kontra kantxetan topo ikia eta bere kontra jokatzea. Netzat idolo eta ispilu handi bat izan naizela, betitiken, eta oindiken arasi izaten segitzekela, bakik tako jarri eta pelotan saio txiki bat nahi bali magatzeko txokon, zaion naizela. Venga, zaindu bai. Egun bat aukeratzekotan berarekin irabazitako txapela izango zen, sekula astuko ez dudan egun bat, urte hauetan egia zen, sekulako harremana egin dugu eta hemetik aurrerantzean ere onera badotzat. Kirolari batek behar duen lanerako gaitasun hortatik aparte, jolas kutsu hori nola mantendu duen, ez da 20 urte profesionaletan irabazi beharreko guztia irabazita, baina alare entrenamentutan ze gogo, ze pasio, esango nuke pelota asko gustatzen zaiola, pasioz bizi dula, eta nahi behintzat hori transmititu izan dit beti, eta opa diot hoxe, segidezala pelota zolaxe gozatzen beste modu batez baldin bada ere hemendik aurrean. Hor, azkena ikusi dugun pilotariak Iñaki Artolak esan zuen behin, berak eskultura bat egiteko gaitasunik balu, pilotari baten eskultura egingo lukeela eskuari begira. Eskuko minez eta noiz osatu behar du, eskuari begira. Aimarri beste Artola batek lagundu izan dio urte askoan,
eskuak eta giarrak eta gainerakoak osatzen. Bixente Artolak, lagun mina. Launak gutxi izate dira, eta hori lau handitako izan da. Negin beti, 18 urte alkarrei aguantatzeko, zehose izango, bata besteekin. Ni uste ez zula konfiantzik, masagista egin bate. Aurren alde hasi zanean bastante zea. Baina gero ezen kuideko, nahi baldin mazu ukaile egin jo, igual aguantatzeko hori. Masajeare batzuek gorra ustatzen zaile, beste atzoi suabe txigoa, beste berri suabe gaino hain di suabego, den eta daude, Aimarri fuertia, masaje fuertia. Aimarri masaje fuertia. Ni hemen etzan da jartzen nien, ni hemen deun berdu persona, bestela bai, agalar, altxata, galea, Elena. Mina dena emate jo, frontoi batea jon, eta hainbeste jende, eta hua inaletan saiatzen pelotan handi abinila txistu jotzia. Baina, ez di horri ez dio zenbaiti afektatu egin bezala, afektatu. Hoi du hona, Aimarra. Aimarra momentu txarretan, ez du esango, eta ez dio afektatu egingo jo, baina beha gordego. Hoi da garrantzitsua. Badaukazu, gero, babesten zaituen jendea, Aimar? Azkenen Bixenteren ikustea, ez da izemat urte, elkarrekin astero, hasi nintzen Bixentek esan du mezela hasi eran nire pixka kosta itentzia, baina ja behin hasi nintzenen ikuste lesio eukin unetikan, hainbazte urteetan astero, aste askotan behin eta bit hiru aldiz bai, zertik askotan eukitzen txu igual molestiak, lesio txikik ere bai, eta alde hortatik nire oso eskertu da, zertikan persona bat ondo neukitzea beti larun batean deitu, iandea izan eta ere, ze hor dutan nahi dek. Nik uste holako bat ondo neukitzea eta kirolari baten mundun oso importantea dela. Zu ginungo minik ez, Juan? Eskuko minik eta horrelako hori ez errez? Ahora, si me das una pelota igual me da darle total. No tengo que suspender ningún partido. Juan, badakit Aimarri ilusio handia egin diola zu hemen izateak, guri ere bai, etxean goraintziak, eskerrik asko eta izan ongi. Eskerrik asko. Bueno, zaindu. Eskerrik asko. Bueno, eso y eso. Gizakiarentzat, norbera baino handiagoa diren borroketan sartzea zirraragarria da. Norberak bakarrik ezagutzen duen amets baten alde dena arriskatzea magikoa delako. Aimar, ez usteko dezente? Denak. Ne horrek ez nahi egin duze. Batzu egin gaina gaur egon ez diat esan honea heldu ziela, asik. Orain artekoetan ez zeri ez aldi oso susmorik hartu? Ez da ideik. Nahiago de gaina ez jakin. Bueno, beste irudi bat ikusi behar dugu, hau ezagutzen duzu, Aimar? Zautuko aldet bestela. Bueno, ongi ezagutzen duzu, oso ongi ere, Olaia Anso, pilotari baten alaba gainera, pilotari profesional izana, Olaiaren aita, eta, bueno, ongi ezagutzen duzunez, badakizu, gu saiatu gara, ona etortze din, ez dugu lortu, baina tira, bintzat, etxeko ateak ireki dizkigu, eta elkarrizketa bat eskaini digu Olaiak. 2006ko abuztuaren 18an, goiztutako festak zian, peina eguna, eta ikusi nun goiztuta Joselu Anaiak zegoela. Eta orduan deitu nien lagunari eta esan nien, guazen goiztutara Joselu Anaia dago. Gau partean, beko dendan sartu nintzen, bertako taberra batean, eta Julen Retegirekin topo egin nuen, eta berarekin hasi nintzen hitz egiten. Txikitatik anazautzen dut, eta berekin hasi nintzen.
hitz egiten. Bapatean, nabaritzen dut inguratzen zaitela hola mutil bat, oso altua, begiratzen dut eta esan zian, zu nortzara? Eta nik esan nio, eta zu? Eta berak esan zian, ba ni Periko, ba ni Olaia, ba urte askotako. Eta horrela ezagutu nuen Aimar. Nire partetikan bai izan zen fletxazo bat. Ze, ez usten harrapatu ninduen. Beldurra handia eman zian hasieran, horrelako pertsona baten ondoan egotea. Eta orduan, ni mareatu nuen. Eta esate dut, berak kristo pazientzia auki zuen, eta azkenean berak eman zuen pausoa, eta eskerrak. Aimarrek beti esaten zian, nire ametsa aita izatea da. Neiko gaztean nintzen, nik oraindik ikasten ari nintzen, gero eskoriatzen lanean hasi nintzen, eta, esan nion, ikusiko dugu. Eta etorri zen bere lesioa, 2010ko lesio hori. Egia da, lesio hori oso gogorra izan zen, niri, horrela Aimar ikustea izan zen benetan gogorra, ez? Ezin ibili, ezin pilotan, ezin ezer, eta esan nuen, nik uste igual orain dela momentua, ez? Amets hori bete arazteko edo, ez? Nik uste dut final gehienak orduan izan ziela, ez? 2012-tik 2014. Nire ustez berak bete zuen bere ametsa, aite izatea zala, eta horrekin bere txapel guztiak etorri zian. Bata bestearen atzetik. Mintzat ni oso privilegiatua sentitu naiz bere ondoan, ze iruditzen zait bizitu dugunei izugarri izan dela. Batzuetan egia da zaila izan dela, baina berak erraztu egin du askotan, ez? Eta benetan nire partetikan ere berari eskerrak. Horixe da Olaiak gehien errepikatu duen hitza, eskerrak. Goizuetako jaietan elkar ezagututa, goizuetako fiestatan. Goizuetako fiestatan, ja urte asko. Olaia eta Periko. Euskal, esan nuen bero alazatu. Ikus dezagun, elkarrizketaren bigarren zatia. Aimar da pasada bat. Dena, ez? Eguna hasi, eta bukatu arte, beti egiten ditu gauza berdinak. Urtarrietik abendura, astelenetik igandera. Hori bere bizitza horrela izan da beti. Eta maniak izugarriak dira. Egia da nik ere sartu naizela, pixka bat mania horietan, ez? Maindiri berdinarekin lo egin bartzuen, jan ere gauza berdinak jan bartzituen. Eta, ni txapelketa hasten zenean, belarritako batzuekin juten baldin manitza partio horretara, irabazita, ni ere, juten itzan beti belarritako berdinekin, ez? Eta bera arropa berdinekin, bera hasten zan txapelketa eta bukaratu arte, beti juten zan arropa berdinekin. Oso pertsona lotxatia, isila, protagonismoa gustuko ez duena, baina Olaizolak, azkenean hor egon behar du, azkenean pilota telebistan ematen da, bera pilotaria da, eta orduan egon behar du. Eta nik uste batzuetan bera Aimar ere ez dela eroso sentitzen, ez, protagonismo horren barruan. Ez du transmititzen, ez, askotan gehiegi, ez, bera nolakoa da, ez, bera barrera bat bezala jartzen da, eta baina benetako Aimar da oso bromista da, oso lasaia, han ibizan badaukat niz senarra eta nire seme alaba dute aita. Eta hemen askotan koibituta bezala sentitzen da. Eta orduan, gauza asko ez ditu egiten, atentzioaz ditzagatikan. Gure azkeneko haurdunaldi oso gogorra izan zen. Hospitalean ondo nintzen egun pilo bat ingresatuta, aste pilo bat, eta hor oso gaizki ikusen nuen Aimar. Medikoak esaten ziguten neskak segurazki ez ziala jaioko. Eta orduan zen partioa bukatu eta deitu. Eta esaten zian, Olaia, ongi zaude, neskak hor daude. Eta esaten zuen, nola litekez, olako egoera bat etxean, ospitalean, bera oso gaizki ateratzen zen, aurpegi batekin ateratzen zen, eta gero juten partioa sartu eta horrelako partio bat eskaini ez. Eta esaten, horrek du Aimarrek. Aimarrek duena da ez arazoak alde batera uzen ditu eta zentratu egiten da egin behar duena. Eta beti alik eta hobekien ematen ez.
hori da, Aimarren nire ustez duen ezaugarririk importantena. Badakit pena emango diala, baina etxekoak ere nahi dugula pixkoa disfrutatu Aimarretaz, beste modu batean, ez? Orduan, alde horretatekan pozik. Familia erra daukazu da, Aimar. Alde horretatik nik uste hortan suerte handia daukiala. Lagume gainera, mazteak ine bai, dudik gabe. Eta ne horrek beti ilusio izan denu gaina, ume geukitzeko ere bai, eta azkenen lau dauzkiu, kriston lana. Ne horrek esan dut, guain pixka pilotu uzten duenen, nahi duela nik pixkat hori, ez, pixka gehiago... Aitatasuna, intentsitate gehiagoz bizi edo? Etxean, normalen bezala, nire askotan, egotien ez baino, olaia esan duen bezala, nire etxean egonagatik ganen, eretzat nik ez dut inoiz hartu, pilotako erozin euntan, igual goizen entrenatzen duen 2 ordu, eta gero ja, niretzako importante zian, 8 orduk. Eta maniatik oso, eta nire gauzakin behar, eta nahi dut pixka ja, baina hemendik aurrera, ja lasaio beragin den bogei egon, gero kontu denuk behar da, 23 urte, no? Bi eskukin kontateko nituzke, eukituen asteburuk libre. Eta nik uste askotan horrek, kentzen dizula den bopila, familiekin, umek eozien gauza dutela, Andreen kasune bai, igual erozin bazkarik, laun arteko planak, nik beti ezin, partidua, urrengunen partido baldin manunen, nik inoiz ez nuniken, Bizkat hori aldatu, ez egin. Beno, Aimar, ez usteko asko eman dizkizugu dagoeneko, bat geratzen zaigu. Bat, azkena. Begira, nor datozen. Bueno, bigarren hau dezente unkituta etorri da. Kolotxatuta, bizkat, baina Kolotxatuta ere, bai, hainbeste txalo eta ez da erresa, Irai, denok gezurretan aritu zarete aitari. Bai. Dena gezurretan. Bai. Aia, ongi pasa da gero denok hau prestatuta. Hau egez dira, eusu esan, egon dira izganea, arratxalde, baina dena sorpresa. Bueno, Olaia, jartzaitez lasai. Bueno, Olaia, zure partaidetza funtsezkoa ezinbestekoa izan da saio hau antolagen ezan. Aimarri hainbeste ez usteko emana alizateko eta bihotzez eskertzen dugu zure implikazioa. Eskerrik asko. Esangaberik ba alduzu? Esangabe utzitakoren bat eta orain esan nahi zeniokeena? Denak ez dugu, gaur esan martu, ez da. Nik horra ipatu indet, eta gainera egun hauetan entzuten ari naiz eskertzen duela, ez? Ni bere ondoan egotea, eta ni lehen horra ipatuet. Niretzat privilegio bat izan da zure ondoan egotera, benetan. Egia da, batzuetan zaila egin zaitela, eta aldenean saiatu gara guztiok zure ondoan egoten. Baina iruditzen zait pilotari bezala zure seme alabei transmititu dizkiozun baloreak ezin hobea diala. Azkenean zure seme alabak interneten beraitaren izena jartzen dutenean ikusiko dute marka guztia hauek, ez? Baina nerro ikusiko dut ere bai, ez, pilotan
jolastu zuen guztietan, ze fin eta jatorri bilizaren. Inoiz ez dezula aurpegi txar bat jarri ez, aurkari ezkide bateri. Inoiz ez dezula aurki bat edo ate bat apurtu. Eta azkenean niretzat importantena hori da, ez? Zuk zure seme alabei transmititu dizkiozun balore horiek, ez? Eskerrik asko zure aita. Beno. Zenbat gauza unkigarri entzuten ari garen, baina seme-alabek ere zerbait esan nahi izan diote aitari, Olaia? Bai, iraien bidez opari bat egin nahi izan dizue. Kaixo aita, joan ziara marrete irei gara. Zure azken partidua iritsi da eta egun berezia denez eskutitz bat idaztea erabaki dugu. Badakigu pixkat urduri egongo zarela, baina lasai aita beti bezala primeran egin duzu. Gu gaur pixka triste gaude pilota utziko duzulako, baina aldi berean pozik ere bai. Hemendik aurrera gure partiduak ikustera etorriko zarelako eta gurekin pilotan, futbolan eta gauza askotan lasaiago jolastuko duzulako. Aita, gu badakigu zu bezain ona ez garela izango, baina saiatuko gara zu bezala beti hoberen ematen eta lan asko egiten gure ametsak lortzeko. Oso harro gaude zuretaz. Eskerrik asko aita guregatik egin duzun guztiarengatik. Asko maite zaitugu. Irai, zuek nola, etzarete unkituko, denok unkitu gara eta. Zenbat goizuetarrari ote dira hemen negarrez. Bueno, familia zoragarri honi eskerrik asko, eta orain bizimodu berrien moldatzen hasi barko duzue. Irai, moldatuko zarete, seguru. Lagundu aitari, Bai. Olaizola Antsotarrak eskerrik asko gaur hemen izateagatik, eta bizimodu berrian izan zaiteztela zoriontsu. Izan ondo. Eskerrak eman zueri, dena. Hemen gaur torri gainen zueri.